Lehen Mundu Gerra bukatu ondoren, euskal gizarte oparoak irrika zuen Euskal Herria arlo kulturalean, politikoan eta identitarioan berrindartzeko. Herrialdearekin konprometitutako hainbat jakintsu elkartu ziren kulturazkundearen bitartez helburu hori lortzeko. Hala, eusko ikaskuntza sortu zuten orain 100 urte. Garai hartako pentsaera modu askotako euskal intelektualak bildu zituen elkarteak, eta gaur egun herri gisa garenaren oinarriak ezarri zituen. Baina nola eratu zen mugimendu anbiziotso hura? Eta ikuspegi aurreratzaileko zein pertsona izan zituzten protagonista? Zergai jorratu zituzten beren lan eta ikerketetan? Eta ze eragin izan zuten haien ondorioek herrian? Mila 1918ko udaren bukaeran, Europa lur jota eta suntsituta, gerra handiko hildakoak zenbatzen hasi zen. 9 milioi baino gehiago. Horien artean, Frantziaren alde bizia eman zuten iparraldeko 6.000 gazte. Kanpoko etxai alemaniarraren mehatxupean, Frantziako Errepublikak nazio batekoak izatearen sentimendua sortu zuen herritarren artean, berdungo eta damen bideko lubakietan gazteen odola isurita. Gerra handiak ezberdintasun politiko eta kultural oso markatuak utzi zituen Euskal Herriaren memoria historikoan eta ezberdintasun horiek gaur egunera arte iraun dute. Bizkaiarentzat aldiz, eta neurri txikiagoan Gipuzkoarentzat, Lehen Mundu Gerra bere urrezko aroaren gailurra izan zen. Gerra garaian, Espainiaren neutraltasunaz baliatuz, lurralde horiek izugarri aberastu ziren, aliatuei ontziak, armak, lehengaiak eta industriako produktuak salduz. Zorion eta arrakasta urteak izan ziren, eta euskal oligarkia diruz gainezka bizi zen. Oparotasun ekonomikoko egoera horretan, euskal elite sozial eta intelektualeko kide batzuek oso garbi zeukaten hori ez zetorrela bat bere indar politikoarekin eta garapen kulturalarekin. Euskal Herriak foruak galdu zituen, erakundeek ez zuten ez autonomia politikorik, ez ekonomikorik. Hizkuntzak landa eremuan irauten zuen bizirik, eta gazteek ez zuten goi mailako eskolarik. Prestakuntza jasotzeko aukera bakarra Deustuko Jesuiten Unibertsitate pribatua zen. Pertsona asko atsekabetuta zeuden egoera horrekin eta norbaiten beharra zegoen frustrazio hori guztia proposamen eraikitzaile batera bideratzeko. Orduan agertu zen gure funtsezko protagonistetako bat. Angel Apraizez ari gara. Apaiz gazteitiar gaztea zen, artearen historiako irakaslea. Beka bati esker, Europan eta Ipar Amerikan zehar bidaiatu zuen munduko unibertsitate onenen funtzionamendua aztertzeko. Hementxe bertan, Bilboko Elkarte Filarmonikoaren aretoan, Angel Apraizek Euskal Unibertsitateari buruzko hitzaldi gogoangarri bat eman zuen. Hitzaldi horrekin,
euskal elite politiko eta intelektuala liluratu eta erakunde publikoak mobilizatu zituen. Hortze sortu zen eusko ikaskuntza izango zenaren kimua. Apraizen hitzaldi bikainak euskal gizartean egonezin handia erakusten ari ziren sektore asko aktibatu zituen. Gainera, probintziako diputazioentzat bultzada handia izan zen, une hartan bere lurraldean susperraldi politiko eta kulturala sustatzeko modua bilatzen ari ziren eta. Hitzaldi horretan zirriborratu zuen, geroago eusko ikaskuntzaren lehen biltzarra izango zena, Oñatiko biltzarra hain zuzen ere. Apraizen hitzaldi ireki eta malgu hura ezin hobetu egokitu zen parte hartzaile gehienen interesera, eta beraz, eusko ikaskuntzako lehen idazkari izendatu zuten. Eusko ikaskuntzaren lehen biltzarrak herrialdeko ia jakintsu guztiak bildu zituen 1918ko irailaren 1-tik 8 Oñatiko Unibertsitatean. Horixe zen Euskal Unibertsitate baten egoitza historiko bakarra. 16. mendean eratua, biltzarkidek ura modernizatzeko gogo handia zuten. Hala ere, biltzarreko bilerak garai pospolo fabrikan egin zituzten. Biltzarra programa zaindu batean oinarrituta zegoen eta mota guztietako intelektual, akademiko, artista eta jakitunek parte hartu zuten. Euskal Herriko zientziaren eta kulturaren arloko goi ordezkariek eta jakintzaren 7 esparruetako batean ekarpen bat egin zezakeen edonork. Orduan Oñatin ez zegoen trenik, baina Oñatiko biltzarrean parte hartu zuten askoren maila ekonomikoaren erakusle izan ziren herrira txoferre gidatuta iritsi ziren luzozko autoak. 4 foru diputatuak eta 3 gotzainak bertaratu ziren, baita Alfonso Amairugarrena erregea ere. Ura arduratu zen, hain zuzen, inaugurazio hitzaldia emateaz. Nire ustez Oñatiko historian oihartzun publiko handieneko gertakaria izan zen. Lehen biltzarreko ikasketa planean 7 gai arlo handi jaso ziren: arraza, hizkuntza, historia, artea, irakaskuntza, politika eta gizarte zientziak eta euskal ikasketak. Hizlari nagusietako batzuk oso nabarmenak eta joera askotarikoak izan ziren. Adibidez, Barandiaran, Aranzadi, Urkixo, Azkue, Etxegarai, Kampion, Pedro Muguruza, Anasagasti, Xalbo, Aita Donostia eta Apraiz bera. Baina elitez gain euskal nortasuna biziki maite zuen jendea bildu zen, kultur eta gizarte maila guztietakoak, lurralde eta ideologia guztietakoak. Inaugurazio ekitaldian ezagutzera eman zuten ikur musikal bat, Aldundiko klarinete jotzaileek euskal agintariek elkar besarkatu zutenean, agur jaunak jo izanak ereserki bihurtu baitzuen. Hitzaldiez gain, hainbat jarduera egin ziren biltzarrarekin batera. Irrintzi lehiaketak, barrenariak, pilota, dantza edo poesia. Euskal Herriko herri askotatik dantzariak, artisauak edo jarduera tradizionaletako ordezkariak bidali zituzten. Nabarmenena, danbolin jotzaileak buru zituen Baztan bailarako mutil kuadrilla izan zen. Arizkun, Erratzu eta Amaiurretik iritsitako talde horrek harrituta utzi zituen gipuzkoarrak bere pauso eta eboluzio zeremoniatsuekin. Baztandarrak hain gustukoak izan ziren ezkero, biltzarkideek eta agintariek dantza ikasi eta amaierako ekitaldian Oñatiko herriari eskaini zioten bertako unibertsitatean hartu izana eskertzeko. Jakaz eta xisteraz jantzitako gizon zorrotzaiek Oñatiko plazan eskutik helduta erakusten dituzten argazkiak dira eusko ikaskuntzaren lehen biltzarreko irudi gogoangarrienak.
Honako hauek dira Alfontso Hamahirugarrena erregeak emandako hasierako hitzaldi solemneko hitzak. Eusko Ikaskuntza Elkartearen sorrera poz bereziz ikusi dut. Eta elkarte jaioberri honek jasotzen duen lehenengo txaloa nirea izatea nahi dut. Baita sortzaileen artean izena emango duen lehenengoa neu izatea ere, herrialdeak aurrera egiteko eta aurrera pausoak emateko lagungarria izan daitekeen oro Itzarretik ateratzean parte hartzaile guztiak konbentzituta zeuden topaketa horiek egiten jarraitu behar zutela. Eta 2 urtean behingo bileren formatu irankor bat sortu behar zutela. Hazi horrek sortu zuen Eusko Ikaskuntza. Lehenengo lehendakaria Azpeitiko Julian Elorza Gipuzkoako probintziako diputatua izan zen, abokatu karlista sutsua. Eusko Ikaskuntzako lehendakari bakarra izan zen, gerra zibila piztu zen arte. Sortze helburua garbi geratu zen Eusko Ikaskuntzaren 1919ko araudian. Lehenengo araua, Euskal Herria maite duten eta bere nortasuna beharrezkoa den ikaskuntzaren bidez lortu nahi duten guztiak biltzea da Eusko Ikaskuntzaren xedea. Helburu honi begira, elkarte honek Euskal Herriko gaiak erabiliko ditu bereziki, baina baita gure herrirako egoki diren edonungo kulturgaiak ere. Gaur geure buruari jakin-minez galdetzen diogu. Nor zen nor Eusko Ikaskuntzaren sorreran? Zein ziren gizon haien jakintza arloak eta joera politikoak? Gehienak humanitateetan adituak ziren. Asko abokatuak eta batzuk ingenieriak, medikuak eta farmazian espezialistak. Horrenbestez, disiplina teknikoen ordezkariak gutxiago ziren. Euskal kultura nia beti gertatzen den bezala, apaiz kopurua handia ere bazegoen, baina lehen biltzarrean ez ziren protagonistak izan. Haien jatorri politikoari dagokionez, karlista zaharren eta euskal nazionalista berrien adarrak ziren nagusi eta foruzale liberalak ere bazeuden. Aldiz, sozialista, errepublikazale eta monarkiko alfontsotarrak oso gutxi ziren. Joseba Agirrazkoenagak, Euskal Herriko Unibertsitateko Historia Garaikidean katedradunak, era estuan jardundu lanean Eusko Ikaskuntzaren zuzendaritzan, 1978an bir sortu zutenetik. Bere gana jo dugu erakundearen sortzaileak zein izan ziren hobeto ezagutzeko. Joseba, nortzuk izan ziren Eusko Ikaskuntzaren sortzaileak? Beraz, esango genduke, zientzietan oinarritutako gizarte berri baten aldekoek, horiek izan ziren sortzaile eta bultzagile nagusiak. Hor aurkitzen ditugu alde batetik unibertsitateko irakasleak, baina generalian profesionalak, profesional liberalak. Goi mailako ikasketak edo erdi mailako ikasketak izan zituztenak. Eta baita ere, sistema eklesiastikoaren bidez, ikasketa, goi mailako ikasketak zituztenak, teologia arlokoak eta horrelakoak ere aurkitzen ditugu nabarmen sortzaileen artean eta antolatzaileen artean. Eta politikoki, non kokatuko zenituzke sortzaileak? Sortzaile gehienek foruen berreskurapenaren alde eta foruen gobernuen eta batzar nagusien alde zeuden. Hori nahi zuten berreskuratu. Hori ezean autonomia bat, estatuto autonomiak antolatu 1919an jadanik autonomia estatutu batzun proiektuak eztabaidatzen dira. Beraz, hori alde batetik. Da gero bestetik, bloke katolikoak. Bloke katolikoan zertzen dira jeltzaleak, Eusko Alderdi jeltzalekoak, karlistak eta integrista katolikoak. Eta bukatzeko, zientifikoki zein mailakoak ziren? Hor goi mailakoak. Eta goi mailako ekarpenak egiten dira lehen kongresuan. Aipatu behar da azpimarratu Telesforo Arantzadi. Telesforo Arantzadi goi mailako intelektual antropologo europearra zen. Eta berarekin batera, kide eta ikasle moduan eguren, katedratiko bat, Jose Miguel Barandiaran, eta horiek ziren arlo batean. Estetika eta literatura arloan, Apraiz, Salamankakoko katedraduna zen. Eta
Elizalde daukagu linguista arloan, eta gero Julio Urquijo, 1907an, Revista Internacional de Estudios Vascos sortu zuena. Baina sortze fasean nabarmentzekoa da euskal kultura eta gizarteko pertsona entzutetsu batzuk falta zirela. Adibidez, Miguel Unamuno, Pio Baroja idazlea, Horacio Etxebarrieta magnate errepublikazalea, Indalecio Prieto kazetari eta buruzagi sozialista. Pertsona ospetsu horiek ez zuten eusko ikaskuntzaren sorreran parte hartu nahi izan, ideologikoki urrun zeudelako foruak berreskuratzea edo euskal nazioen sorkuntza besterik nahi ez zuen proiektu batetik. Paradoxia moduan, haietako gehienak Hermes kultur aldizkariaren ohiko kolaboratzaile ziren eta Hermes aldizkaria ordea Oñatiko biltzarraren bultzatzaileetako bat izan zen, Espainiarren aldeko intelektualekin loturak sortu nahi baitzituen. Mila 1919an Eusko Ikaskuntzak Euskaltzaindia sortu zuen. Bere lehen emaitza handia eta alabakutuna, naiz eta erakunde autonomoa zen. Lehendakaria, Resurrección Maria Azkue apaiz karlista izan zen hasieratik eta hura hil arte. Eusko Ikaskuntzarekin batera, Euskaltzaindiaren lorpenetako bat, Madrilen, Iruñean eta Gasteizen euskarazko katedrak sortzea izan zen. Horrez gain, euskarari maila jasoa aitortzea lortu zuen, euskal hizkuntzaren ikerketa beste hizkuntza akademia nazional batzuenarekin homologaturik. Euskal Herria batasun etniko eta kultural gisa ikusten bazen ere, ez zegoen Espainia aldeko 4 lurraldeak biltzeko erakunderik. Eusko Ikaskuntza aitzindaria izango zen. Bigarren biltzarra Iruñean egin zen, 1920ko San Ferminen ondoren. Lurralde bakoitzeko foru polizien babespean, galaz jantzitako biltzarkide eta agintarien desfile ikusgarri batek eman zion hasiera. Biltzarrerako aukeratu zuten gaian agerian geratu zen bezala, kezkatuta zeuden herrialdearen ekonomia eta hezkuntza arloko garapen historikoarekin. Honako esparru hauek aztertu zituzten: nekazaritza, arrantza, mehatzaritza, abeltzaintza, banka eta langileentzako hirigintza. Oihartzun publiko eta sozial apala izan zuen, ez zuelako euskal kultur nortasunarekin lotutako gairik jorratu eta bazirudielako bere planteamendua Euskal Herriaren adiskideen elkartearen aurreko eginkizunarekin lotuta zegoela. Gainera, kide gailen batzuk bi erakundeetako militanteak ziren. Baina garrantzitsua izan zen, bi generoetako dozenaka irakasle biltzea lortu zuelako euskal belaunaldi berrien prestakuntzaz eztabaidatzeko eta zehazki euskarazko irakaskuntza bultzatzeko. Handik, auzoko eskola ospetsuak sortu ziren. Horiei esker, lehenengo aldiz euskarazko eskolak eman ziren, ordura arte baztertuta zeuden eta kulturalki kontuan hartzen ez ziren eremuetan. Iruñeko biltzarraren amaierako ekitaldian ere Espainiako erregea izan zen buru. Bitxia da, gaurkotasun politikoaren ikuspegitik Alfontso XIII erregeak garai hartan publikoki honako hau berrestea. Nire begikotasuna eta txaloa, Eusko Nafar herrialdea moralki eta materialki handitzearen aldeko lan goresgarri honengatik. Biltzarretik urtebetera, erregegai karlistaren eskutik konde titulua jaso zuen Julio Urquijo aristokrata eta maila goreneko hizkuntzalari bizkaitarrak eusko ikaskuntzari eskuzabalki eman zion bere Rief aldizkari prestigiotsua, hau da, eusko ikaskuntzaren nazioarteko aldizkaria, zorroztasun zientifiko handieneko euskal kulturako argitalpenen ikurra.
Horrela, hirugarren biltzarrera iritsi gara, aipatzeko modukoa. Gernikan egintzen, 1922ko irailean. Gaiak jende askorentzat akademikoak izan ala ez, interesgarria ematen zuen euskal hizkuntzari buruzkoa baitzen. Garai hartan, eusko ikaskuntza emakumei euskal kulturaren azterketan eta divulgazioan aritzeko aukera ematen hasi zen. Baina biltzarrerako deia egiten zuen kartel misteriotsuan, Alberto Arruek margotutakoan, oraindik ohiko roletan irudikatzen zituen emakumeak, meza liburuarekin eta abanikoarekin. Gernikako biltzarrean, aurreko bietan baino desfile eta agintari publiko gutxiago izan ziren. Bukatu zenean, gerora lehendakari izango zen Jesus Maria Leizaola 20 urteko gaztea buru zutela, eusko ikaskuntzako kide batzuek Euskal Unibertsitatearen aldeko manifestazio bat abiatu zuten Artekalen, eta poliziak atxilotu egin zituen. Bi urtean behin biltzar bat egiteko asmoak oztopo latza jaso zuen. Hurrengo bilera Gasteizen egitekoa zen 1924ko uztailean, baina bertan bera utzi behar izan zuten 1923ko irailean Primo de Rivera generalak estatu kolpea jo zuelako. Diktadura hasita, debekatu egin zituzten euskal berpizkundearekin lotutako mugimendu politiko-kulturalak eta alderdi politikoak. Erregeak euskal herritarrei hasieran emandako babesak ez zuen ezertarako balio izan. Espainiako monarkiak orduan beste lehentasun bat zeukalako, bizirik irautea. Diktadura garaian, biltzar txiki bat besterik etzen egin, Gasteizen, eta 1926ko udarara atzeratu behar izan zuten. Biltzar hartan, aztertutako gaiak irakaskuntza eta lanbide heziketa izan ziren, agintari militarren zentsura gainditu zezaketen bakarrak. Garai hartan, foru aldundiek eta ia udal guztiek diru laguntzak emateari utzi zioten, eta eusko ikaskuntzak bizirik irauntzuen hainbat pertsonak ezkutuan emandako laguntzari esker. Horien artean, ongilerik handiena, euskalduna ontziolaren jabe, Sir Ramon de la Sota armadore handi eta enpresari nazionalista bizkaitarra izan zen. Espainian antolatutako lehen uda ikastaroak Donostian sortu ziren, 1927an. Aisialdi akademikoaren asmakuntza handi hori erabat transversala zen, eta urtero dozenaka pertsona biltzen zituen. Zaleak eta ikasleak, maisuak, sendagileak, abokatuak eta atzerriko ikertzaileak. Seigarren uda ikastaroan euskararen lehenengo gaitasun tituluak eman ziren, gerora ega izango zenaren baliokideak. Helburua ez zen gaztelaniaz hitz egiten zutenei euskaraz hitz egiten erakustea, euskaldun jantziek hizkuntza akatsik eta kutsadurarik gabe erabiltzea baizik. Diktablanda indarrean eta Primo de Rivera erbestean zegoela, eusko ikaskuntza indar handiz berpiztu zen, eta hala, bere biltzar ospetsuenetako bat egin zuen, euskal kulturari buruzko ezagutzetan aurrera egiteko nabarmenetarikoa. Bergaran, 1930an egindakoa. Euskal arte herrikoiari buruzko biltzar bat izan zen, desagertzeko arriskuan zegoen ondare etnografikoari buruzko hitzaldi bikainez osatua, baserria, artisautza, jantzi tradizionalak, herri kantagintza eta herri poesia. Biltzarraren saioak
hemen egin zituzten, Uneden egungo egoitzan. Balkoi honetan bandera handi bat jarri zuten. Baskoniari ore eta haintza letra handitan brodatuta zuela. Plazako zeremonia ikusgarria izan zen. Agintari politiko, erlijioso eta militarren ohiko desfilea berreskuratu zuten eta gizon guztiak galaz jantzi ziren, jaka, xistera, makila eta gorbata edo tximeleta begiztarekin. Ohorezko aurreskuak eta ezpata dantza egin zituzten eta balkoi guztiak banderaz eta estandartez apainduta zeuden. Mila 1931an, Eibarren Errepublika aldarrikatzea ezustekoa izan zen ia jende guztierentzat. Baina Eusko Ikaskuntzako legelariek denbora zeramaten isilpean lan egiten, 4 euskal probintzietarako autonomia estatutu bat idazteko asmoz. Eusko Ikaskuntza izan zen garai horretako erronka historikoari aurre egiteko behar besteko maila eman zuen euskal erakunde bakarra, aurretik gogoeta handia egina zuelako. Julian Elorza jarduneko lehendakaria nabarmendu zuen elkarrizketarako zuen gaitasunagatik. Baina Euskal Herriarentzat erabakigarriak izan ziren Ramon Madariaga Azkuneaga Errepublikazale Euskaltzaleak koordinatutako talde bizkaitar indartsuak egindako ekarpen kontzeptualak. Taldeak lehenengo artikuluan honako hau proposatu zuen. Euskal Herria gaur egungo Araba, Gipuzkoa, Bizkaia eta Nafarroa probintziek osatua, nortasun politiko propioa duen erakunde natural juridikoa dela adierazten da, eta horren bestez, aitortzen zaio Espainiako estatu osoaren barruan erakunde autonomo gisa eratzeko eta bere burua gobernatzeko eskubidea. Euskal Herriaren historia politikoan iraultza izan zen Espainiako goi mailako lege batean kontzeptu hauek jasotzea. 4 probintziek batera erakunde natural juridiko bat osatzen zutela eta nortasun politiko propioa zutela eta horrez gain, eratzeko eta bere burua gobernatzeko eskubidea aldarrikatzea. Estatutua izan zen Eusko Ikaskuntzak Baskoniaren eraikuntza nazionalean egindako ekarpen handiena. Izan ere, horretatik abiatuz, askok beren bertsioa sortu zuten. Adibidez, eskuin nazionalistek eta karlistek zuzenketak egin eta hala Lizarrako estatutua sortu zuten. Ordurako dena oso neurtuta eta ondo pentsatuta zegoen ezkero, prest izan zuten aste pare batean. Lizarrako zezen plazan onespena emateko batzarra egin zuten. Han, tradizionalistak eta nazionalistak bildu zituzten. Baina horiek Eusko Ikaskuntzaren proiektuari azkenunean egin zizkioten zuzenketek proposamena ahuldu zuten eta Errepublikak onartezintzat jo zituen. Horrek, porrota ekarri zuen eta luzera begira, gerra zibilean Eusko Ikaskuntzako kideak elkarren kontra egotea. Errepublikaren garaian, EAJaren gorakada instituzionalarekin bat etorriz, Eusko Ikaskuntzak euskal nazionalismoaren alde egin zuen politikoki. 1932tik aurrera, militanteen sarrerak nabarmenak izan ziren eta erakundearen norabide politiko berrian kargua hartzen joan ziren guztiak oso ezagunak ziren beren konpromiso politikoagatik.
kidearen arketipoa gaztetu egintzen arren oraindik horrelakoa zen. Gizon unibertsitarioa, unibertsitario izandako baten semea, nagusiki abokatua eta kasu gehienetan nazionalista. Elkartearen urrezko aroa izan zen. Lurralde oreka ere aldatu egin zen azken 4 urteetan Gipuzkoaren alde. Hala, Gipuzkoa eusko ikaskuntzaren lokomotor bihurtu zen. Dena den, 1918ko belaunaldiko funtsezko 6 sortzaileak euskal ikasketetan zorroztasun zientifikoa ezarri zuten gizonezkoak oraindik ere eusko ikaskuntzako buruak ziren 1936an. Haiei esker, 18 urte igaro ziren arren, 1936ko eusko ikaskuntza oinatin sortutako erakunde bera izaten jarraitzen zuen. Errepublikako giro politiko nahasian ezoiko biltzar bat egin zen, 6. Bilbon antolatua, naturzientziak eta medikuntza soilik biltzen zituen programa batean oinarrituta. Etzen agintari politikoen parte hartzerik izan, ez da jai giroko programarik ere. Hilabete geroago, 1934ko urriko iraultza piztu zen. Union Cerrajerako langile sozialista batzuek beren nagusia, Marcelino Oreja fusilatu zuten Arrasaten. Iraganean estatutua hitzartu zutenak elkarri errezelo handiz begiratzen hasi ziren eta azkenean betiko urrundu ziren. Euskal Foruen zuhaitz zaharra aurrez aurre jarritako 2 adarretan zatituta geratu zen. Asaldura handiko giro horretan, 1936ko udan Lizarran egitekoa zen 7. biltzarra bertan behera geratu zen. Euskal historiari buruzko batzar monografikoa izan behartzuena, etzen egin gerra zibila piztu zelako estatu kolpe militarra jotzeko saio baten ondorioz. Konspirazioaren parte izan ziren nafar karlistek babestu zuten kolpea. Euskal Kultur Batasunak indarkeria handiz egin zuen eztanda. Zatiketa garbia zegoen, bai frontean, bai atzealdean. 2 bandoetako jendea hil zuten, filiazio politiko ezaguneko pertsona ezagun guztiak atxilotu zituzten eta askok ihes egin zuten. Adibide nabarmena, eusko ikaskuntzako lehendakari orde Julio Urquijoren da. Heriotza mehatxuak egin zizkioten eta bere familiako 6 kide hil zituzten. Espainiako Gerra Zibila kolpe hilgarria izan zen eusko ikaskuntzarentzat. Bazkideak elkarren aurkari politikoak ziren. Batzuk erbesteratu egin ziren eta beste batzuk espetxeratu egin zituzten. Erakundeak 1936an zituen 3.875 bazkideak sakabanatu egin zituen gerraren indarkeriak, eta orduz geroztik ez da inoiz izan euskal kulturarekiko zabaltasunaren inguruan hainbeste kide izan dituen elkarterik, ez da gaur egun ere. Jarraian, inolako etenaldirik gabe, Bigarren Mundu Gerrak suntsitu zuen atzerriko kideen eta laguntzaileen sarea, eta Europako unibertsitate eta erakunde zientifikoek Euskal Herriarekiko zuten interesa deuseztatu zuen. Eta orain galdera hauek egiten dizkiogu geure buruari.
Noiz arte iraun zuen isiltasun hilgarri horrek? Nola lortu zuten ahaztura gogorretik bizirik ateratzea? Gerra ostean erakundea berpizterik izango ote zuten? Eusko ikaskuntzako sektore karlista boteretik oso gertu zegoen Frankoren Espainian, baina ez zuen Eusko ikaskuntza berrindartu nahi, Errepublikako azkeneko urteetan izan zuen joera nazionalistagatik. Etzen Eusko ikaskuntza desegiteko dekretu frankistarik agindu, baina hibernazioan geratu zen kide gehienak sakabanatuta. Euskal sektore nazionalista erbestera joan zen Agirreren gobernuarekin. Karlistak eusko ikaskuntzatik aldendu ziren, joera nazionalista izan zuelako. Baina elkartean hainbat hamarkadatan egindako ikerketak eta lanak biltzen zituen artxiboa beraien esku gelditu zen. Gipuzkoako Foru Aldundiko ganbara batean, hauts artean egon zen ahaztuta hain zuzen ere. Gerra aurretik eusko ikaskuntzaren egoitza nagusia izan zen lekuan. 1946an, Bigarren Mundu Gerra bukatu bezain laster, Jose Antonio Agirre Ameriketatik itzuli eta Parisen finkatu zen Eusko Jaurlaritzarekin batera. Gerra Zibilaren aurreko kultur erakundei jarraipena eman eta munduaren aurrean Euskal auziaren bozgoragailu bihurtu nahi zituen. Eusko ikaskuntzaren historiaren pasarte ilun bat da hori. Baina badirudi, Europara itzuli zenean Jose Antonio Agirre lehendakariak elkartea berpizteko agindu ziola propaganda kulturaleko ekintzetako bere aditu onenari, Manu de la Sota leialari, Sir Ramon armadorearen semea bertzale erradikalari hain zuzen ere. Manu gizon fina eta kosmopolita zen, eta etxe zoragarri honetan bizi zen, Biarritzeko itsasargiaren ondoan. Hementxe, Etxeberdian, hemen sortu zen Barandiaranekin elkarlanean aritzeko ideia, eta elkartearen biltzarrak erbestean antolatzeko ideia ere bertan mamitu zuten. Erbesteko Eusko Jaurlaritzaren erabaki militante eta estrategikoa izan zen hori, Eusko ikaskuntza berraktibatzea. Asmo horrekin, egoera haietara egokitutako erakunde bat sortu zuen, Frantzian legeztatua, Société Internationale d'Études Basques, izenpean. Europan lanean jarraitu ahal izateko estalgarri bat. Aro berri horretan, Jose Miel Barandiaranen lanerako eta antolaketarako gaitasun apartekoak harridura eragingo du. Eusko ikaskuntzaren erresistentziaren eta berpizkundiaren benetako heroia izan zen. Erbesteko euskal herritarrak bertan zirela, Jose Miel Barandiaranek bultzatutako bi biltzar egin ziren. Barandiaran, sorrerako garraren zaindaria, erabateko protagonismoa hartzen hasi zen, eta 1958an, biltzarraren antolaketa batzordeko burua izatera iritsi zen. Biltzarrek, EAJaren eta Erbesteko Eusko Jaurlaritzako sailburuen babes osoa zeukaten, testigantzazkoa eta politikoa ez ezik, baita intelektuala ere. Hala, honako hauek parte hartu zuten. Manu de la Sotak berak, Manuel de Intxaustik, Jesus Maria Leizaola sailburu jakitunak, Ixaka López Mendizabal editore tolosarrak Argentinatik, eta Jesus Galindez espioi akademikoak. Azken horrek, gaztea zen arren aparteko legelaria dela erakutsi zuen. Gainera, euskal kulturan egindako ekarpenengatik dimentsio izugarria hartuko zuten beste pertsona batzuk agertu ziren. Adibidez, Koldo Michelena eta Jon Bilbao, biak ala biak Jose Antonio Agirreren inteligentzia zerbitzuetan errekrutatuak. Halaber, erbestean hasitako beste ahots batzuk hurbildu ziren.
1948an bakarrik 250 komunikazioa aurkeztu ziren eta lehenengo aldiz mobilizatu ziren iparraldeko dozenaka euskal intelektual. Ordura arte, euskal kultura berpizteko foru proiektutik kanpo egondakoak. Biarritzen 1958an gertatutakoa errepikatu zen Baionako 1954ko biltzarrean. Iparraldeko parte hartzaile ugari erakarri baitzituen. Besteak beste, Michel Labegeri sendagile abertzalea, euskal kantagintza berriaren aita eta hain ezagunak izan ezarren, berehala beren jaioterrietan euskal kulturaren bultzatzaile izango ziren beste batzuk. Helburua bete zen, euskal kulturaren zugarra ez itzaltzea. Europa zuntzitu horretan euskaldunek militarki eta politikoki porrot egin zuten arren. Debeku frankistak 40 urteko bakardadea eta isiltasuna ekarri zituen hegoaldera. Baina pixkanaka, 50ko hamarkadaren bukaeran, gerra zibilean ardura publiko handirik izan ez zuten euskal intelektual, profesional eta sortzaileak itzultzen hasi ziren. Profil txikiko kultura erresistentziari berriz ekin zioten euskal nazioaren eraikuntzaren aipamen oro saihestuz. Mila 1948an Txiletik itzuli zirenetako bat, Bernardo Estornes Lasa editore eta idazlea izan zen, gerraren aurretik Eusko Ikaskuntzaren Donostiako bulegoko zuzendaria izandakoa. Merkataritza akademia bat eta inprimategi txiki bat kudeatzeko itxurak eginez, bere denda ostean intelektual eta artistak biltzen hasi ziren, eta azkenean, horiekin elkartuta, Eusko Entziklopedia ilustratu handia eraiki zuen. Hala, Auñamendi aparteko lana izatera iritsi zen. Entziklopedia eta Auñamendiren beste argitalpen batzuk idazteko, 60ko hamarkadatik 70ko hasierara arte, argitaletxeko denda ostean ezkutuko solasaldiak egin zituzten. Belaunaldi zaharreko eta berriko sortzaileak joaten ziren, diktadura luzean euskal kultura ahuldu izanaz kezkatuta. Horietan, Maiz, Barandiaran, Lekuona eta Michelena elkartu ziren, baita Jorge Oteiza eskultorea ere. Auñamendi argitaletxeko solasaldien ohiko lekukoetako bat Idoia Estornes izan zen. Bernardoren alaba, erbestean jaioa, historia ikasten hasia zen entziklopedia idazten laguntzeko. Egun batean, aitak Aldundiko jauregiko telatupe sekretura eraman zuen. Han, Eusko Ikaskuntzaren gerraren aurreko dokumentu guztiak zeuden gordeta. Aparteko balio historikoko artxiboa zen eta osorik zegoen. Etzen ezer falta. 30 urte baino gehiago egon zen inork ukitu gabe, eta Idoia izan zen Eusko Ikaskuntzaren sortzaile jakitunen lan galduak irakurri eta aztertu zituen lehenengo pertsona. Eusko Ikaskuntzaren artxiboa gerra piztu arte katalogatu eta aztertzearen emaitza izan zen 1983an argitaratutako Idoiaren lizentziaturarako lana. La Sociedad de Estudios Vascos 1918-1936, aportación de Eusko Ikaskuntza a la cultura vasca. Eta urte batzuk geroago, doktorego tesi ikaragarria, La construcción de la identidad nacional vasca, el autonomismo de Eusko Ikaskuntza,
1976an Gipuzkoako Aldundiak ekin zion berriz eusko ikaskuntza birsortzeko ekimenari gainerako euskal aldundien interesa ere pizturik. Gerra aurreko eusko ikaskuntzako azken batzorde iraunkorreko kide izandako Aingeru Irigaraoren eta probintziako diputatu Imanol Olaizolaren arteko bileren emaitza izan zen. Frankismoaren gainbeheran Imanol Olaizola Gipuzkoako Aldundian egotea zorionekoa izan zen eusko ikaskuntza berpizteko. Gerra zibilian galdutako babes instituzionala eman baitzitzaion berriz ere. Imanol melomano sutsua zen eta haren esku hartzea funtsezkoa izan zen hainbat eta hainbat ekimenetan. Txalapartaren berreskurapenean, Euskadiko Orkestra Sinfonikoaren sorreran eta Donostiako Jazaldiaren sorreran besteak beste. Imanol Olaizola bizirik zeuden antzinako kideekin harremanetan jarri zen Agustin Zumalabe mendibururen bitartez. Azkenean, aldundi guztiek eutsi zieten eusko ikaskuntzarekin hartutako akordioari eta konpromisoei, eta 1977ko amaieran, antzinako bazkiden ohiko batzar nagusia deitu zen, eta erakundea berpizteko batzorde kudeatzaile bat izendatu zuten. Birsortu ondoren, eusko ikaskuntza da euskal lurralde osoa biltzen duen maila akademiko handiko erakunde kultural bakarra, hau da mugaz gaindikoa. Eta Baskoniako unibertsitate guztietako bazkidez eta kolaboratzailez osatuta. Harrigarria bada ere, bizirik iraundu 2 diktadura militar, 2 gerra eta bazkide askoren heriotza, erbesteratzea eta sakabanaketa jasan ondoren. Franco hil ondoren, trantsizio demokratikoan diktaduran galdutako erakundeak berreskuratzeari ekin zitzaion. Eusko ikaskuntza izan zen horietako bat, baina gutxik oroitzen zuten nolakoa zen gerra aurretik. 1978ko irailaren 17an Oñatin egin zuten batzar nagusi batean abiatu zen birsorkuntza ezinbestela izan. Batzar hartan, Barandiaran lehendakari izendatu zuten eta Zumalabe idazkari nagusi. Eusko ikaskuntzaren gerra aurreko ia bazkide guztiak hilda zeudela, lehen eginkizuna bazkide zerrenda berregitea eta berriak erakartzea izan zen, batez ere unibertsitate mundutik. Gipuzkoako Foru Aldundiak utzitako bulego batean hasi ziren lanean. Oinarrizko azpiegitura sortu eta jarduera ildo berriak abiaraziz. Gasteizko 1979ko maiatzaren 26ko batzarrean onartu ziren araudi berri bat eta elkartea zuzenduko duen batzorde iraunkorra. Handik 2 urtera, Durangon egin zen kideen batzar nagusira ia 200 kide joan ziren. Rief berriz ere abiatu zen, ordura arte bakarkako ibilbide intelektuala egin zuen Julio Caro Baroja antropologo handiak zuzenduta. Aro politiko berri batean aurrean, helburu berriak zehaztu ziren. Ordurako, 90 urte zituela, Barandiaran nekaezinak irmo gidatuko zuen jakintzaren elkartea sortzea erabaki zen, eta hala, ikerketa helburu nagusi zeukan erakundea berpiztu. Barandiaran, 1991an hil zen, 102 urte zituela. Erakunde sendoa utzi zuen, Euskal Administrazio berriek erabat babestuta eta mundu akademiko modernoarekin harreman normalizatuak zituena. Erakundeak bere kabuz egin du aurrera eta edapen fase batean dago. Eusko ikaskuntza berpiztu egin zen, baina garai erabat berri bati aurre egin behar zion.
Ordutik, elkarren segidako 5 lehendakari izan ditu eusko ikaskuntzak. Honako hauek dira: Gregorio Monreal, Juan Jose Goiriena Gandarias, Xavier Retegi, Jose Mari Muñoa eta Iñaki Dorronsoro. Intentamos, en primer lugar, disponer de una sede digna, que fue este Palacio de Miramar. En segundo lugar, procuramos contactar con la comunidad científica vasca y externa, con nuestras universidades, con Oxford, con otras universidades de fuera, y sobre todo lo que hicimos fue meternos en el mundo nuevo y pasar de las Olivetti a los ordenadores, introducir la informática en la gestión y en las publicaciones. Pensaba y sigo pensando que un mundo nuevo se abría y era el mundo de la sociedad de la información y de las nuevas tecnologías. Y por eso, seguramente nuestro primer cometido fue, además de que funcionara todo y siguiera funcionando durante los siguientes años de esa manera, el celebrar un congreso sobre la sociedad de la información, que fue un magnífico congreso. Era la primera vez que se debatía en Euskal Herria sobre este tema de manera con tantos ponentes, etcétera, y dedicar los siguientes 4 años a que la cultura vasca tuviera presencia en la red, y para eso pues íbamos digitalizando la enciclopedia Añamendi, digitalizando fondos, organizando los cursos de estudios vascos como Yaquinet en red, de manera que bueno, pues en ese mundo nuevo nosotros siguiéramos manteniendo un título histórico y siguiéramos manteniendo, digamos, una utilidad social. Zegin nuen, lehenengo aldatu nuen estatutuak, egokitu nuen, egokitu ginuen estatutuak erakunde berri bati gaur eskatzen da bezala. Olako planifikazio estrategikoa tepe luzera martxa jarri genuen, urteko gestio planak ere bai, eta hileroko kontrol sistema bat jarri genuen, eta hori ordenatzen guztiz erakundea. Hortik gainera ipini nuen martxan olako proiektu estrategiko batzuk, disziplin arteko proiektu estrategiko batzuk, ez bakarrik barreko jenteekin, baita kanpoko jentearekin ere bai, eta hori indar eman zion, 2 fundazio zeudenak, Asmos eta Euskomedia, horrepe erdi mote zeudenak indara handia hartu zuen. Horrekin lortu genuen presupuestuak 3 bider gehiago, azkenian, hasi ginen baino 3 bider gehiago zegoen presupuestu lortu ginen, eta proiektu goterakoan baita erakarga genuen finanziamenzioa. Eta gero, azkenengo ezitua, arrazkazta izen zen, jakiunden zorrera. Jakiunde nahiko kostatako proiektu bat, baina ondo atera dena eta ondo jarraitzen duena. Eusko Ikaskuntzak asmatu zer egin eta ekin behar zuen. Gaurko egunean, 7 unibertsitate ditugu, gure erakundeak oso indartsuak dira, gure gizartea ere bai, eta euskara oso bizirik dabil. Orduan, Eusko Ikaskuntzak ekin baino gehiago asmatu, pentsatu egin behar du besteak zer egin behar duten. Ni horretan saiatu nizen, batzuetan gogorra izan zen, aldaketa horiek sartzen, zeren gainea krisisa genuen, baina nik uste dut bide hortatik sartu ginala eta hori izan zen niretzako oso pozgarria. Lehendabizi rebisatu genduen Eusko Ikaskuntzaren eredu historikoa eta bere posizionamentoa Euskal Herriko unibertsitate, kultura, eragile eta ikerketa instituzioen ekosistema horretan. Hori egiteko urte eta erdi pasatu genuen. Ondoren, horretara egokitzeko instituzioaren egitura organizatiboa aldatu genuen eta lantaldea egitura organizatibo horren arabera antolatu genuen. Eta azkenik, estatuto berriak diseinatu eta aprobatu genituen gobernantza aldatuz. Guk oraintxe ospatuko dugu gure 18. kongresua ondorio batzuekin eta ospatuko dugu mendeurreneko ospakizuna. Eta gure mensajea da Eusko Ikaskuntzak bere jatorrizko espiritua
eraberrituta Euskal Herriko gai eta erronkei erantzuteko instrumentu potente bat izaten jarraitzen duela. Eta hori aurrera eramateko gizartearen, erakunde politikoen, administratiboekin, unibertsitateen eta herritarren babesa eta indarra behar dugula. Gaur egun, eusko ikaskuntza haren sustatzaileek espero zutena baino askoz urrutiago iritsi da. Haren eragina ezinbestekoa izan da sorkuntzako helburuak betetzeko, esaterako Euskal Autonomia Politikoa eta Euskal Unibertsitate Publikoa. Baina eusko ikaskuntzak bere burua berriz sortzen asmatu du Euskal Herriko kultur egitura berrietan bere lekua aurkitzeko. Mende bateko historioa emankorra bizkarrean duela, eusko ikaskuntzak jarraitzen du Baskoniaren etorkizunean pentsatzen. 21. mendeko euskal gizarteari buruz gogoeta egiten, hiritarrak parte hartzeko foroak antolatzen eta udalekin elkarlanean jarduten. Jakintzaren gizartean, orainaldi azkar honetan, gai ezezagun asko sortzen ari dira. Horiei eta beste erronka askori egingo die aurre eusko ikaskuntzak hurrengo 100 urteetan. Sorrerako misioa bete ondoren, eusko ikaskuntzak bide berriei ekin die euskal gizartearen mesedetan, eta hurrengo 100 urteetarako helburuak zehazten ari da. Horretarako bere betiko arma noble eta boteretsuenak erabiltzen ari da. Pentsaera kritikoarekiko konpromisoa eta euskal kulturarekiko eta ezagutza unibertsalarekiko maitasuna. Hala bete ahal izan du mende bateko historia zoragarria. 100 urte asmoz eta jakitez.